Senpereko aintzira prestatzen ari da igandean herri urrats errezibitzeko iparraldeko ikastolen besta handia. Arratsaldean eta ongi etorri iparraldearen orenera, eta gaur Maulenera izango gara bertako xeharrek liburu bat prestatu baitute. Baina etzinetik aktualitatea, has gaitezen! Bruno Lemer ekonomia eta finantza ministroak Ipar Euskal Herriko Azkorri Bankua bisitatu du gaur. Bertako bolondresen lana bertatik bertara ezagutu du, baita haragia atxikitzeko gune berria ere, eta horrelako ekimenekin bere konpromisoa berretsi nahi izan du, baita Europako funtsak ere mantentzekoa, egun aurrekontuaren erdia suposatzen duena. Guztiz beharrezkoak diren ekimenak izan ere, urteko lehen lauhilekoan igotzen jarraitzen du banatzen den janari kopuruak, 110 hain zuzen. Egoera zaugarrian daudenak sarriako etortzen baitira besteak beste janari bila. Kolektib Zuletan elkarteak gizarte arloan egiten du lan, eta Mauleko zaharretxearekin proiektu berezia muntatu dute azken hilabeteetan. Oartu gira, zaharrak nahi zutela inbestitu egitar gisa, eta proiektu bat muntatzea egitarentzat. Nahi zuten eien memoriak landu eta transmititu Mauleko generazio guziak. Ordean, hilabete zanbaitzuz idazle batekin tailexak egin dituzte, idazleak idatzi ditoien historiak irakurri dituzte, eta erabaki dute liburu baten egitea. Liburua sortzeko prozesuak bere denbora hartu du. Lehenik gaiak hautatu dituzte, 25 parte hartzaile. Aur denbora ipatu dute, emazten ejola familietan, kultura, pastolarak, maskadak. Hainitz gauza ipatu dituzte, baina bada lotura bat egin historian artean, bai. Edo batzutan desberdintasunak iria, egitipiak etzen bizi berdina. Hori askiaintz atseman dugu, bai. Buruari eragin behar izan diote, iraganera salto egin eta oroitzapen guztiak biltzeko. Batzutan biziki urjuntzen, baginuen zahar bat 100 urte bazituen, eta jaiten zaukun, aipatzen duzuena duela 60 urte pastu dela, ordean piskat zaila zen, baina atsemaiten dut aski fite dindela eta memoria fite zabaldu dela. Elkarte arduratu da dena koordinatzeaz eta idazleak arilkatu ditu kontakizunak, baina funtsa protagonistek, xaharrek beraiek egin dute. Hori da proiektoren importantzia da, zaharrek dutela proiektori pentsatu eta egin, ordean eiek dute hautatu batzutan irakurri dute, eta jendut ez hori ez da ezan behar, eta kentzen ginuen. Zinez, garrantzitsua da proiektu horretan, ez dugu guk erabaki, zinez zaharrek dute erabaki proiektu hori. Abenduan argitaratu zen liburua frantsesez eta otsailean euskaraz. Zuberoako irratietatik ere pasa dira, Xiberuko batzetik eta Mendililiatik, eta aurkezpen ofiziala ere egin dute, Mauleko auzapezaren presentzia. Biziki ajo dira, presentatu ditugulaik liburuak zinez senditzen ginen urostasun handi bat, liburutegietan ere joan dira autograf txipi batzu egiten, eta zinez urostasun hori eta konsideratuak senditu dira eta hori biziki importanta zen. Eta espero ez zuten arrakasta ere izan dute. Ohar goxo ez gain, 300 ale banatu dituzte jadanik eta gehiago eskatu behar izan dituzte. Proiektuak gainera jarraipena izan lezake etorkizunean. Lehen askarian ezan daukute noiz ateratzen dugu bigarren liburua. Ez ginuen saldu ono eta nahi zuten behiz bat egin, plaza jaundi bat hartzen dute proiektu horretan. Dena prest da herri urratserako ikastolen besta handirako. Igande honetan milaka eta milaka pertsona espero dituzte Senpereko aintziraren bueltan. Egun osoko gitaraua eta 8 besta gune izango dira aurten, ohi baino 2 gehiago. Bizkaia gunea aurrentzako xokoa izango da, eta keigunea Katxalin Elizalde kolegioak ere ateak irekiko baititu estreinakoz, pilota partiduak hartzeko.
Kolegio hau justuki herri urratsi esker finantzatu zen, aurten jasotako dirua Beskoitzeko ikastola eraikitzeko erabiliko da. Halaber, Gipuzkoagunean eszenatoki berri bat jarriko dute, eta bertatik igaroko dira talentu berriak. Etxepe, Piso eta OPH edota Aire, baita bertsolariak ere. Kontzertu nagusiak baina, Nafarroa gunean izango dira. Zetkin, Delirium Tremens, Esnebeltza eta Leiotikan besteak beste. Baita Araba gunean ere, bertan entzunalko ditugu Niko Etxart, Bele, Neomak eta Nogen. Horrez gain, ikusgarriak eta dantza Xiberoa gunean, eta jan edatekoa Lapurdi gunean. Txarangak ere non nahi izango dira. Ongi pasatzeko aukera beraz, eta euskaraz bizi nahi aldarrikatuko dituzte herri urratsen, hortzadar erraldoi bat margotu zeintziran. Neomakek joan den urtean emandako kontzertuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Igande goizan itzuliko gara, astekariarekin. Ongi segi!